Ahotsu, Kultura Ondarea. Kaixo, gu Iñigo, Aitor, Marcos eta Markel gara, eta Ahotsuren historia kontatuko dizuegu. Baina, nor da Ahotsu? Irudian ikusten duguna Ahotsu da. Baina Ahotsun orden ondo esplikatzeko, Olabide ikastolara abiatu behar gara. Non urtero gutxienez aldi batean, gure laguna Ahotsu etortzen da ikastolatik, euskaraz hitz egiten dugula ospatzeko. Urtero, Ahotsu eguna ospatzen dugu. Eguna goizean hasten da, non ikastolako txikitan diok elkartzen gara Ahotsuren jeitziera ospatzeko. Egunean zehar, ekintza mota ezberdin asko egiten dira, denok primeran pasa ezagun gure ahots eguna. Eta Ahotsu, nola sortu zen? Bueno, ba, 2001 urtean, hainbat irakasle, ba, eskatuta geunden, euskera irakasle gutxe, baina zer gehiago izatea nahi genuelako. Eta eragin egin genuen ikasleen hizkuntz jarreretan, horrela gero hizkuntz portaeran ere eragina izateko, eta euskera gehiago erabiltzeko. Eta, bueno, ba, garai horretan hasi ginen euskara batzordea izen hartu genuen irakasle batzuk, eta elkartzen, inoiz ia zein deia genuen motivazioan eragiteko. Eta hori ikusi genuen, ikastuan elkartan zeuden ikastuetan, bazegoela arbintxoren irudia. Arbintxo inpotx honko batzen, zein jolasten zuen ikasleekin, impuniak zituen eta bat. Eta horren, horri esker, ba, lortzen ari zen euskara gehiago erabiltzen ikasle. Gira, hori izan zen enkargu bat, oso asko bezala, pasatzen digutela plastikako departamentura. Eta guan, euskara minte ditik, pasatzen guten enkargu hori, esatzen guten nahi zutela maskota, ikastolako maskota bat sortu, abene guk egin alko benuke hor, eta guan guri guratu zitzen egon, aztea lehenengo, izen bat egin alko genuke bi modutan. Lehenengo pertsonaia eduki eta gero izena jarri, edo alderantziz. Eta guri ez dakizagatik guratu zitzaigun, ikasle guratu zitzaia, lehenengo izen batean pentsatu eta gero pertsonale sortu, eta hori egin genuna. Lehenengo pentsatu zuten izen bat, atera zan mila izenen artean, atera zan Ahotsu, iruditzen zitzaigulako basuela kontzeptuarekin zer ikusi handia, ez? Euskera, baina zer egiteko, berba egiteko, ez? Erabiltzeko, ez? Euskera erabilia da, ez? Orduan, Ahotsu hitzak oso ondo txelatzen zuela kontzeptua, nahi genuenaren kontzeptua. Eta gero ja hortik, Ahotsu bakarrik izan, Ahotsu eta ja berehala ja buruan irudikatzen zaizu zerbait, ez? Eta buruan ja pertsonaia sortzea izan zen oso nahiko erreza. Eta hori, prozesu izan zen hori, gero eman behar izan genion
forma fisikoa panpinari, zen modu virtual batean existitzen zen, bagenikoan hautsu eta forma paperean, baina egin behar zen. Eduki behar genuen panpinatxo bat, eta gero ja atera zen jaia, gauza guztien. Ahotsu panpinaren bilaketa hasi ginen. Bira asko eman ondoren, lortu genuen berarekin topatzea. Ez genuen topatu erabiltzen zen lehenengo bertsioa, baina bai gaur egungoa. Geure kulturia euskeria eta ere bultzatzea ba. Nola ba, hainbat gauza inaz, ez da, ba, webgunea, gurewebgunea.eu zen sartu do, hitzaldiak euskera ematen ditu, edozein ekintza, edozein kultura ekintza ona da, gutxiengo kultura bati edo hizkuntza gutxitu bati bultzada bat egiteko. Izan korrika, oin ospatzen ari garena, zuek gaur ospatzen duzuen ikastolako egun hau, guk ero emango duen hitzaldi euskeraz, edozein da ona gure kulturia eta gure hizkuntza bultzatzeko. Esan dugun moduan, ekintza guztiak laguntze dute euskal kultura hobetzeko. Horregatik, gure taldekide bat ahotsuren mozorroa jantzi eta korrikan parte hartu zuen. Zue jore txalo, euskararen alde eta euskaraz egiten duzen lan guztiagatik, biba zue! Jendetza okazuen zuen atzetik ikana barria, beldurra emateko barukoa daigo amazen egun gatzera tipi tapa gure gizartean ondasun materialei baino ez zaie garrantzi ematen. Esaterako, ilurrean testamentuan, nori zer utzi nahi diogun finkatzeko ohitura dugu, gure oinordeko norden zehaztuz. Baina euskarak orain arte iraun badu, beste zerbaitegatik izan da. Gure kulturaren ondasun preziatuena izanik, gure aurrekoak belaunaldiz belaunaldi honen transmisioaz arduratu direlako. Ahotsu da, Olabide ikastolara euskara bera ekartzen arduratu zena, eta euskararen zenaren irudia, gugana urtero ekartzen duen pertsonaren isla. Horregatik bada, berari eskaini nahi diogu gure bideo zume hau, eskeronez.